Kaixo, ongi etorria. Simetri zentralean puntu batekiko simetria izaten dugu. Adibidez, O puntuarekiko simetria izango litzake era hontara. SO. Eta orduan, P puntu bat balin badugu, adibidez hemen, P, eta esaten badigute O puntua hemen dagoela, P honi P lehen bat egokituko litzaioke igidura bat eginez. Igidura hori esan dugun bezala simetri zentralaren bitartez. Puntu honekiko lortuko genuke. Nola egiten da hori? P eta puntu zentrala elkartuko ditugu zuzen baten bitartez eta luzatu egingo dugu. P eta puntu zentrala elkartuta ditugunean, orain konpasarekin distantzia neurtuko dut, beste aldera eramateko distantzi bera. Hor egongo litzake P lehena. Ikusten dezun bezala, O puntua zer da P eta P lehenak sortzen duten zuzenkiaren erdiko puntua. Zer gertatzen da puntua izan ordez irudi bat balin badugu? Adibidez, hau. Lehenengo irudiaren erpin bakoitzari izki bat jarriko diot. A, B, C, D. Ondoren erpin bakoitza O puntuarekin elkartuko dugu. Eta luzatu egingo dugu. A, B, C, eta D. Ondoren badakigulako O puntua izango dela bi erpinen arteko erdiko puntua, konpasarekin elkartuko dut. Adibidez, zentroa arekin. Eramaten badut beste aldera, lortuko dugu A. Berekin berdina. B. Zerekin. Eta derekin. Hau C da eta hau D. Zer falta zaigu orain? Erpinak elkartzea. Eta era hontara lortu dugu simetri zentrala osatzea. Bukatzeko, ze gertatzen da irudiaren erpin bat O puntuaren gainean baldin badago. Hau baldin bada O puntua. Eta horrekiko simetria egine badut, puntu hau ez litzateke mugituko, besteak mugitu beharko ditut. Izango dira A eta B, adibidez, luzatzen dut, eta konpasarekin elkartuko ditut, jakiteko non den. A, ikusten duzu bezala, hor da, ekartzetonea, eta B,
hor da. Hau izango litzake A lehena, B lehena. Gogoratu, hemen ez dudala jarri lehenak, lehen, eta elkartzea bakarrik falta zait. Ikusten dezun bezala, simetri zentrala aplikatzerakoan, erpina hor gelditzen da, bi irudiak lotuta. Eta honekin ulertu duzulakoan, beste bat arte, agur!